Apa denoi debra dizketan eta bueno, zozketa zuzenean egin dugu eta hiru irabazlea lortu ditugu, baina bueno, irabazletako batek jolasa jada bazuen beti ondok eta bueno, denon partetik eskerrak eman din behar dizkiogu bere erabakia izan baita jolasa berriro zozketatzen jartzeko esan digu eta bueno, ikusten dezuten bezala berriz lista egin dut, lehenoko irabazleak kendu ditut eta jarri ditut. Bat egongo da Jon Unzurruntzaga en favorito mandat zaukan, baina bueno, nahi gabe retweet eman gabe zaukan, orain eman dio retweet eta bueno, zozketan sartu baita ere. Eta bueno, orain bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, behatzi, amar, amaik, amabi, amairu, amairu zeatea parte hartzaileak, bakarra dago premioa, beti ondo gutzi duen ze hori, kopia hori, eta, bueno, espero ez sorte hona izan dezuzuela, eta, ea ba, tokatzen zaizuen ark. Hale ba. Ba, bera, Jon Unzurruntzaga bera gira bazi du, zoriona Joni, gainera oso aktiboa da, Telegramen, eta, bueno, disfrutazu dezazula jolazakin, ez? Eta, bueno, gaunetako pari polita, gimirauntziako lentzeroen partez. Ba bueno, hau izan da guztia, ezkerrik asko ikusteatik, eta ale ba, aio!